whether it's used for what it's used for, walking to school. Your journey to school or work makes a big difference to how you feel. And walking every day through basically a grey tunnel will make a lot of children get to school without energy to do their work. Laugarren bekoa etorri dira zuei pasabidearen kondaira kontatzea. Duela urte asko, gaur jakintza ikastolan dagoen leku berberan vigilantzia dorre bat zegoen. Kontxak bildu behar ditugu, marmoka marraztu dugu. Material ekarri, itsasoko gauzak. Explikatzen ziguten, beraiek zer egin duten, eta ez. Eta desentegunetan, ba, gora eta bera ibiligea. Etxean jasotzen genuen ilusio hori, ez. Askotan, seme alabak ekartzen ditugu ikastolara, eta joaten gera, eta ez dago, inolako beste harremanik. Eta gero liburutegikoa, uste dut hori dela, un puntazo, eta jokuak, ez? Tabakalerak martxan jarrizun deialdi bat, eskolentzako deialdi bat, eskola aldiriak, deitzen dana. Hezkuntza komunitatean lan egitea, eta pixka bat klasetik haratago jutea, auzoarekin harremana. Auzoa bizitatzea joan ginen, auzoaz pila bat hitz egiten egon gara, guztokoa dituzten lekuak, hortikan ideiak hartu genituen. Denda dakada aurrean, eta azkenean ikusi dut, ba, umeak dena margotzen, egunero orduan zehar egon dira egune batzuk, gero beste klasea beste batzuk. Eta, bueno, gaur egun, bueno, hain ja ikus dezakegu zertan gauzatu den historia guzti hori. And if I'm drowning, I don't care, I got you to drag me up again. Ez dakit, ose, hemen txorien kaiola gaben momentutik, ba, bueno, txoriak ona heltzea, hau abordatzea, kakas betetzea, eta bueno, berriro pintatu behar baldin bada, berriro pintatzea, eraldatzea, eta... Ba, hemen dek aurrera deba, ja, ikastolak bideratu behar ditu bestelako harremanak, ez, zelan mantendu ere bai, hemen hasi diran gunez berdinak, ez, jolas gune bat izan du da, truke gune bat, hemen, atxeden gune bat. Guraso berriek, eta datostenak zagote, ba, hemen, ez da bakarrikan, matematika eta ikasten, ez? Hau da proiektu bat, ez da estatiko, ez da dinamikoa da. Orduan, ze gertatuko da, ba, ez da egit. Zinetik anekin eta daiteke, ez? Dantza, baleta, ez da egit, ez?